Egon naiz pentsatzen bueltaka eta nik uste hori denok dauzkagula 10-20 talde, jo que se, beti zure bizitzan bueltatzen zarela talde hauek entzutera eta nik uste talde horietatik egin dut kriba pixka bat eta Magnetic Fields taldea esango nuke. Hori, nire bizitzako edozein momentutan bueltatzen naiz talde hau entzutera eta ematen du daukatelako bizitzako edozein momentutarako abesti bat prestatuta eta kriston melodia politekin eta bai, aukera izan dut bi aldiz ikusteko eta maite minuta guztiz. Hau oso zaila, galdera hau, eta ez dakit trampa den edo ez, baina diska rekopi bat da. Nik uste dela bizitzan gehien entzun dudan diska edo hortik egongo da eta diska honetan 28 talderen 28 abesti daude. Diskan izenburua da Strum and Thrum, The American Jungle Underground, 1983-1987 eta diska du pasada bat da, abesti guztiak nik ez dakit nola egin alden rekopi bat horrela, talde guztien abestiak dira la hostia eta kriston melodia politak eta nik ez naiz bat ere etiketa zalea, baina rekopi hau talde guztiak jungle pop estiloa egiten dute, nik entzuen talde bat ezagutzen, rekopia entzun baino lehen, baina etiketa horren barruan, jungle pop etiketa horren barruan zer badago, segurazki gustatuko zaidala. Eta rekopia hau da, kantu bat hemen bi esango ditut, eta bat da Stone Rosesen Mercy Paradise abestia, eta aukera izan dut abestia hau Tatxasentzat abestia oso garrantzitsua da. Tatxasentzat bihurtu da himno moduko bat bezala, beti kontziak hasi baino lehen jartzen dugu abesti hau eta Stone Rosesen diska hau, homonimoa, Stone Roses, beti jartzen dugu kotxean edo non eta beti asmatzen dugu, ez dago eztabaidarik diska honekin eta abesti hau eta baita ere esango dut Ruper Ordorikaren Ez zait atsegina, nire bihot txikia, abesti hau berdina, beti bueltatzen naiz entzutera, urteak pasa eta flipante egiten zait, hemen Ruper, ez dakit, detaile asko sartze ditu diska osoan zehar eta abesti hau dela diskako azkenekoa da hostia. Pixka bat arraroa egiten zait, abesti baten letratik esaldi bat ateratzea, pixka bat kontestutik ateratzea bezala iruditzen zait, beraz esango dut letra osoa, abestiaren letra osoa, eta bat da El Columbia Asesinoren Perlas abestia, eta bestea da Pixies taldearen All I Think About Now abestia, eta justo hartu naiz, bi letretan antzeko pertsonai moduko bat agertzen dela agur esaten eta baita ere barkamen askatzen bezala eta kriston letrak egiten zizkit. Hemen Martin Ziriza Jubera jauna esango dut, bere ibilbidea musikan eta oso gertutik ikusi izan dut beti eta asko miresten dut, asko. Bere gaitasuna melodiak egiteko eta asko miresten dut bai musikari bezala eta bai lagun bezala, munduko honena. Etxean viniloak entzuten ditut eta gero etxetik kanpo streamingen bidez dena. Hemen Aitzina Taberna esan behar dut, ez dakit egon naiz horrela kontatzen eta nik uste 3 edo 4 aldiz jo dugun, baina hitzen zait, etxean bezala beti kriston giroa sortzen da eta beti gau ezin hobea pasatzen dugu, beraz, Aitzina Taberna. Hemen baita esango dut leku bat ez daukala soberan soinu ona, baina nik uste gauza batzuk bakarrik gertatu daitezkeela horrelako lekuetan eta kriston xarma daukan leku bat da eta Bergarako Gaztetxea kartzela zarra esango dut. Kriston xarma daukalako eta baita oso jende jatorra dagoelako. Esango dut Bulk taldearen kontzertu bat
kafean txokiko goiko zonaldean Kutxabeltzan izan zela, mai lagun bat eta biok joan ginela kontzertua ikustera eta atera ginen, flipatzen, atera ginen esaten, hau da musika eta ikusi dugu talde bat, horrela, oso batera zeuden bezala, oso potentea iruditzaigun, eta hori. Honaiz bueltak ematen eta ez dakit ziur hori izango den edo, baino nik uste gurasoekin mitiko zoazela denda batera eta hartu zazu CD bat eta nik uste izan zela ez dakit zehazki ze album, baino Eskape taldearen album bat izan zela uste dut eta oroitzen naiz nire aitak esan zuela benetan eta bai, nik uste Eskaperen bat izango zela. Erositako azkeneko diska Londreseko Shame taldearen Food for Worms diska da, zait diskazo bat. Da atera duten azken aurrekoa, baino diska hau batez ere baita portada asko gustatzen zait eta oso talde gomendagarria.